Groseko asanblada feministatik ulertzen dugu gaur egun oraindikan emakume trans eta boien zapalkuntza eguneroko zerbait dela, gainera ulertzen dugu interkulturala eta intergenerazionala ere badela. Eta horregatik martxoa 8ri begira bilera ireki batzuk antolatu genituen eta bertan Aurralde Fundazioa eta pentsionistekin batera, ba Groseko martxoa 8ri begirarako programa bat plazaratu dugu. Programa hau da, hasteko martxoak 6ean mahai inguru bat antolatu dugu Groseko auzo elkartean, izenburua izango da martxoak 8 zergatik greba. Eta bertan, Latinoamerikatikan etorritako Mexikoko eta Boliviako bi aktivistek parte hartuko dute, unibertsitateko ikasle batek eta pentsionista batek. Martxoak 7an, kalejira bat antolatu dugu, trikiti kalejira feminista bat, 7etan hasiko da Katalunia plazatikan, eta amaituko da Pandora Tabernan, eta bertan 8etan kontzertu bat egongo da, Strau Brenda eta Yela Queen bi rapera Latinoamerika noen eskutik. Martxoak 8an, goizeko 9etan hasiko gera, ekintza kalejira batekin, auzoan zehar ibiliko gera, eta 11etan Plaza Katalunian antzerki bat egongo da, Las Invisibles ikusezinak deiturikoa. 11etan denok elkarrekin, 12etako bulebarreko mobilizaziora jungo gera. Arratsaldean, 4etan kartel tailer bat egingo dugu, eta bertan, egiten ditugun kartel guztiekin, 6etan Groseko zutabe antolatuko dugu eta 7etan bulebarretik ez. Antibotikan aterako den manifarekin bat egingo dugu.